Amets goxoak izan, aldala nerekin, aldala Parisen, soinek ordin batekin. Bada Joemak eta Polasak jolasteko liburu bat da, horregatik izenburua, ez ja izenburutik ikasten da jolasa. Eta Iñigo Astizek planteatzen zituen poemak jolasteko, letrekin eta umorearekin, eta orduan nik poema horiek hartu eta ilustrazioak ere jolasetik egin ditut. Pixkat jolasten ibili naiz, gero ere nik uste nabaritzen dela ilustrazioetan ez direla oso ilustrazio itxiak, baizik eta pixkat irekiak. Iñigo eta biok laguna gara txikitatik, elkarrekin ikasi genuen, eta orduan duela urtebete horrela etorri zitzaidan ja poema pilo batekin, bidali zizkidan bakarrik nire iritzia jakiteko, eta poema horiek irakurri eta irri pilo egin nuen, eta orduan berak esan zidan zituela aspaldidanik eta ilustratu nahi nituen, eta urte bat eman diogu nik ilustrazioa eta berak poemak aukitzen edo poema berriak sortzen. Ikuste bai ez, marraztu daitezke poemak eta marrazkikin egin daitezke poemak baita ere, eta nik uste azkenean irakurketa oso zabala dutela bai poemek eta bai marrazkiek. Poesia irudiekin jolasten du, poesia osoak nire ustez, irudia sortzen ditu eta horregatik niretzat oso erraza da poesia marraztea edo erraza egiten zaitzen. Azkenean irudi hori egitiraka marrazkiak sortzen ditut eta nik uste ere marrazki egitiraka poesia sortu daitekela. Loia krisi baten koadernoa zen, hola hitz egiten laburbiltzen dut beti. Krisi garaian koadernoetan hasi nintzen marrazten, eta orduan gero koaderno horiek begiratzean ikusi nuen marrazki horiek balio zutela istorio berri bat kontatzeko, krisi baten istorioa kontatzeko. Eta batez ere zirriborroak, zuriguneak, mantxak, denetarik dago liburu horren barruan krisi bat garaian sentsazio eta sentimenduak islatzeko. Loia nik idatzi nuen, ez dauka testu asko, baina egia esan ez zen bilatu izan, nola atera zen. Azkenean bada oso historia pertsonal bat eta hasieran pentsatu nuen idazle bati laguntza eskatzea, baina ikusi genuen hain dela pertsonala historia, benetakoagoa zela nik idazten banuen. Eta orduan lehenbiziko aldia izan zen nik testua eta irudia egiten nuela, eta oso aberasgarria izan zen eta oso polita, ez? Hasieratik zu pentsatzen bai duzu nola kontatuko duzun eta erraza delako testua eta irudia elkarren artean dantza hori sortzea. Kasu honetan, ni azkenean nire kontatzeko modua marrazkia da eta gehiago joaten naiz marrazkira, baina egia esan batzutan testua ohartxo bat idatzi eta hortik ateratzen zitzaidala marrazkia eta gutxi gora bera biak parean joan nintzen sortzen. Zu amesten benetan. Gustatzen zait proiektu bakoitzean teknika aldatzea, baina ez gustatzen zaidalako baizik eta uste dudalako proiektu bakoitzak eskatzen duela teknika bat. Eta horregatik nire prozesua izaten da testua irakurri, askotan, hasieran, eta ikusi nola kontatu nahi dudanik istorio hori. Horretarako hasten naiz frogatzen, koadernoetan, eta orduan aurkitzen dudanean nola kontatuko dudan, erabakitzen dut hori izango dela teknika eta horrela marrazten dut liburua. Niretzat ongi marraztea, ez da hitz hori zuzena erabiltzea, baina ongi marraztea niretzat da gustora marraztea eta batez ere barrutik ateratzen zaizuna marraztea, zuretzako marraztea, hori da garrantzitsuena, eta marraztean batez ere zure burua hor ikusten duzulako eta hori plazer handia delako. Normalean hori hasierako prozesuan asko marrazten dute eskuz eta gero eskuz egindakoa eskaneatzen dut eta beti digitalizaziotik pasatzen dira nire marrazkiak, batez ere garbitzeko, baita ere konposaketak pixka zuzentzeko eta digitalizazioak laguntzen dit nik uste liburuan borobiltzen.
Niretzat idazleak baditu hitzak, bere tresna dira hitzak, ez? Niretzat nire tresna dira kolorea, konposizioa, formak, eta orduan kolorea zentzu batekin erabiltzen dut beti. Txuri beltza asko erabiltzen dut eta koloreak beti zentzu badauka. Denoi beltzak esaten digu zerbait iluna gertatu behar dela, gorriak izan daiteke poza edo dola, edo kolorek badute zentzu bat eta horretarako erabiltzen ditut. Nik oraindik zalantzatan nago ea irakurle helduak edo haurrak ezberdina diren. Zeren nik nire esperientzian eta ematen ditudan tailerretan eta ikusten dut umeek dena ulertu dezaketela. Horregatik saiatzen nahi nire ikuspuntutik marrazten eta niri gustatzen bazait edo niri funtzionatzen badit, uste dut irakurleari funtzionatuko diola. Egia da, merkatuan eskatzen dizutela umentzako bada kolore gehiago sartzea edo forma errazagoak edo ulergarriagoak izatea, baina nik uste azkenean zintzoa izan behar dugula gure buruarekin eta guri gustatzen zaiguna edo guretzat komunikatzen duena egin behar dugula. Nik ikusten dut alde batetik aro digital honek edo eskatzen digula geroz eta gehiago produzitzea eta nobedadekin bizi garela, merkatuak eskatzen digu geroz eta gauza gehiago sortzea, hori alde batetik eta bestetik ere ilustratzaile moduan ere batzutan beharra sentitzen dut edo interneten presentzia izatea eta sare sozialetan egon behar dudala eta hori niretzat lana da eta egia esan ez dakit nire onurako den edo ez, edo behar den orain sare sozialetan egotea, baina lana exigitzen didala horrek. Elkarrera mateko ibai aldamenetik akaso ez dizut esan maite dudala bizitzak zure begietan. Tailer honetan hartu dugu Loia liburua oinarri bezala, ze Loia kuadernoetatik jaio zen eta gero liburu bihurtu zen, ez? Orduan tailer honetan pixkat Loiaren prozesua azalduko dut, irudi batzuk erakutsiko ditut eta helburua da partaide bakoitzak bere kuadernotxoa egitea. Batez ere landu nahi dudana da esperimentazioa, jokoa eta frogatzeko askatasun horretan trebatzea. Ez du izan behar emaitza polita edo itxusia baizik eta bakoitzaren emaitza, hori da kuadernoa niretzat. Tailerra deitzen da kuadernoa autorretratu moduan, zen niretzat kuadernoak badauka gaitasuna ez marrazten ari dena edo idazten ari dena irudikatzeko edo erreflejatzeko gaitasun hori. Horregatik tailerrean landuko dugu batez ere teknika ezberdinak bakoitza libre sentitzeko adierazteko. Eta orduan hasieran azalduko dut pixka bat nondik sortu den proiektua, baita ere ereduak erakutsiko ditut eta gero lanean jarriko ditut partaideak eta egingo dugu teknika ezberdinak landuko ditugu eta gero askatasuna emango diet euren kuadernoa sortzeko. Galdetu esan ez geratu zalantzan zenbat